Shakti. Oh, indarrakin etorri zea. Bai, junin edetelako lehen bai lehen. Venga. Nola esatei aztu hori? Lasai, lasai, aziko, zi, hola, tranquil, tranquil, hola, triste, vale, eh? Vale, lasai hau. Espanezka indarrakin aziko geha. Vale, venga, aurrea. Bueno, ongi etorri. Ongi etorri. Hernaniko izan aktivista kampainaren. Hernaniko izan kampainaren. Sari banaketara, sari banaketa haundila eta lehenik eta behin eskerrik asko dendari guztiei, ostalariei, artizau, kontsumitzaileak, dendariak. Hernaniko jende guztiari eskerrak eman bertzaizkio. Eskerrik asko denei eta lehen behilen hasingo zozketakin, ez da? Bai, baina bero gehiagin zaldakazu. Bai, baino. Hor ikusten ditu txartel guztiak, piztina batean, txapuntoi bat emateko moduko izango da ba? Ba ez, nik ezakago. Neska animatu zaite? Ez? Ez zuen ez zuen. Freska, freska, galdituko zera, eh? Bai, seguro. Bai, gaine herrikoak asko maitatuko zaituze. Seguro. Zosketan zari guztiak banatuko dituzuta. A ber, proba, eh? Etxo, venga, eman! Zara, bera? Fresko, freskoa. Bai, joa, eh? Bota! Zuk esan bat bita iru. Bat, bi, iru! A ber, mantxosu, bat. Bat, bi, eta iru! Earra. Hortxe murgirutea, enil? Earra. Zenbat aktivista izan ditugu herri honetan. Bai, asko, hartukot bat. Bale, txoin, horren esan behar dugu zez osketatu behar den. Venga, esan. Aziko gara horren mordoska batekin. Bai, venga, esan, akti. Ba, esan didate, udaletxetik, lehendabiziko zagardo kajak. Hogeita bat. Venga! Bota, hazi! Ja! Banaka, zartu, zartu, kamioian, ezin gara ikutu eta. Bai, joa, eh? Bat! Danak batean eska. Bai! Bat! Hogeita bat! Hogeita bat! Bota! Euri! Kaja pila ituguta! Iru, lau! Lau, iru, lau, bost! Bota gora, bota gora! Zazpi! Gello, gello, bota, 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 fuera, fuera, fuera! Zortzi! Azpi, azpitik, azpitik! Ai, ama, behatzi! Kete estreso! Amar! Eman, azpitik, azpitik! Txoin! Hori! Amaika, amabi! Amairu! Nio! Amabost! Amabost! Amasei! Amazazpi! Beste sortatak mesedez, denak bete igual dana bate eta bila eta... Jo, ez de ondo, eh? Hogei? Eta hogeita bat. Hori kanpoa! Beste bat! Eta hogeita bat! Bota jazdu kamioia! Ekoa, eh? Bota! Hau pila! Bueno, bazagardo kaxa hauen irabazleak, hau esek izan dira. Datu protekzia gatik, zenbaki ez ditu esango, baino, Felix. Felix, gauza bat, letra mejoratu behar dezu, eh? Bai, Felix, bai. Felix, Entinas Zabala izangoa bat. Pablo Ruiz, bigarrena. Regi Jauregi, izatea dauka. Letra, hau tabernetan izan da ez da. Jendea pixkat, Patxi López. Patxi López, ez da egitzen hori. Nio, boligrafuak ere jarri berditu udalak, hemen dana borrauta daka. Hor dut... Telefono zenbaki badao? Bai, bukaera da 2-4. Izena ez da ulertzen, sentitze deu. Hau ez da, inberdu goizetan bakarrik, eh? Ez da posible. Tomas, ke Tomas? Hau, eaten, eiten de bai. Zenbat guaz, a ber, bat, bi, iru, lau, bost eta zei. Oso ondo. Jaraituko deu, horrengoak, aber zenei oparitu. Egitu zireko ribetan? Bai, eixo, eh? A ber, txoin, bueltan emango izkizot. Iep, oso ondo. Jarraitu ze pixkat. A ber, denak hartu jute. Antonio! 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 A ver. Jon, Iturbide. Egon pixkat. Ez dakit, zendagilea da, seguro, meikua. Hemen txe dago, gordeta dago. Zenbaki bukaino zantzatu. Bai, jartzen du, 4-9. 4-9, oso ondo. Etxekoa du, etxekoa du. Castillejo? Castillejo. Castillejo. Toda la vida, Castillejo. Bez, ba, esatzen. Nora Alduntzin. Nora Alduntzin, hori esatzen dugu, beste esatzen bai. Andres Maiz. Sondo. Sardu hau zela, gutxita. Maiz. Gorka Ezeiza. Iii, jani. Baina, bueno. Zu aktizea. Bai. Arru arte. Egon pixkat. Gorka Ezeiza? Beste bat. Ezeiza, batea zitu norretanak, ondo, ondo, ondo. Amaia Mantxa. Eta hori garbi, garbi, jango zan. Bai, bai, kitxo. Juani Gomez.
Fernando. Fernando, oso, todo. Que va andando, Fernando, bai, bai. Alejandro. Oh, Alejandro, gau. Alejandro, urruti. Zena gua, zainara, gira, hola. Oain zenbatuko txugu. Vale, ba. Elema Ortiz Beristain. Eta Francisco Javier Castelar. Eta nahiara, Utsa. Utsa, ba, betetako. Baina, bete-bete ari joa. Sei zeuden. Zazpi, zortzi, behatzi, amar, amaika, amabi, amairu, amalau, amabost, amasei, amazazpi, besortzi, meretzi, hogei, hogeita bat, eta hogeita bi. Ah, baina bat errepikatu ezaltze hor, ez da izan. Ah, hoxe izango zan, horreatik izango zan, errepikatu ginen, hogeita bat, oso ondo, primeran. Zer. Jarraituko deo? Bai. Beste txapude, behar dugunek, eh? Bat bi. Bat bita, bota. Bueno, ba, zoskatatuko dugu orain. Bafle, kate, kolumna horietako bat. Bai. Bai, bota, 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 bota. Bai. Hoxe, hortik. Ze. Bat azteko. Kamio jan gainean bat dao. Ah, ba, hoxe. Zeiritzen zaizu. Eba. Aba. Oskar Belez Porrez. Porrez ez, Porrez. Oskar Belez. Oskar Belez entzat. Musika. Dorre. Iztu barriago. Oh, izte hona. Barretuko deu? Bai, bai, bai. Ema, ema negurra, ba! Oani, deri! Azpeitik, azpeitik, buzeo, buzeo! Hortxe, hortxe, ema, pi, pa, pa! No! Arri jasotzea, ez, buzeatzea, desberdin, eh? Bueno, ema. Zer, bat! Bota! Airean, ez ez hartu! Txoine, ba, eh? Nei bota, nei bota! Sarki ez, bakarra deuta, eh? Sartai joko ikara garria, hori? Ai... Jo, deskarga. Laurantzat! Ba, Laurantzat. Laura. Laura, egostak. Baina, bueno, tira. Aizu egin ara. Ba, aktin. Bista. Bista. Ez que izena rara dira, eh? Guztatzeko, nuken itxan duzik bat ere, eh? Inbirioso. Bai. Terri. Ba, etxo. Ai. Eta guaiz ez ezketatuko, eh? Zuna, idazuna. Aksi, ba, hortzetako zepilua, hortzagarbitzekoa. Zer, arantzio ez, oliento txarra. Ez. Ah, bale, bale. Baina, hola tokatzea. Elektrikoa. Eta toalla joku bat. Akti! Bai! Bat bita! Rauz! Kamio ja! Ez da bita, eh? Bip, bip, bip! Pixaguri, agartzen zaitu egiten bali mazdu, eh? Uf, ez dut ulertzen izena baino, aparizio. Aparizio, aparizio, ez una aparizion, lasaian. Ba, mentokatu zaio, uste Nieves dala, eh? Nieves. Nieves aparizio. Bai. O Nieves y aparece, ez da aquí, baino, bueno, tira, tira. Seguimos, seguimos. Zegei, zein zosketago deo. Akti. Au, fresko, fresko. Altagoza, bluetootha. Bluetootha. Bai. A ver, azpiti. Apa. A ver, txeme, espaldetik. Gaina ezkain du, eh? Hauxe, pip, pip, zuretago. Irati, jauregi. Bluetootha zutzako. Martxan. Geio, geio. Bueno, eskerrik asko, saria jarritu zutenei, komertzioei, erraniko denda txikik, ostalaritza, erritarrei, artistak, frikiak... Baita ere, baita, asko daude Hernanin, eh, olakot. Kirolariak, artisauak... Ah, ez dakit, argazki kamara bat. Hoi izen badia, bost. Bat bitlok, bost. Bost, bost. Itxoen baino, kamioia betetzen ez da. Ah, txoin, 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 txoin. Pala alkalde. Ai, oi, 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 izin dezan. Bat eta bi. Bost. Iru lau. Eta bost. Os ondo, jarri. Txoin, emezo denak, fuera. Fuera, fuera. Kutsado, eh, kot trompi. Ez, ez. Bai joa, eh? Bost argazki kamara. Bakari, jamara... Bueno, uste tondo esan detela, barkatu, eh? Bigarrena, bigarrena argazkin kamara. Xabi, Santa Maria. Hirugarrena, Esti, Tolosa. Mentxe jarriko deu, bestar batean. Laugarrena, Goizaldi, Zamora. Iru, lau, eta bosgarrena, aran, aira. Zorionak. Oso, no! Jarraituko aldeo! Bai. Bakizu ze gertatuko, batek esan un kampo atea ianak, edo estuila, barroa zartu ditugu. Sartu ditugu, sartu ditugu, sartu ditugu. Hemen trampa ikertzao, eh? Oso, ondo. Hau gobeto ikia dauna ez bakinak, eta hori edile horrenguan, eh? Bai. Zer sosketa du, una rumba? Rumba, rumba! De bailar? Ah, favori, venga, ba. Lelelelele, lelelelele, venga!
Hauxe, pari. Bai. Yep. Tut, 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 tut. Rumba, zein entzako da? Marta Luxan entzako. Zorionak. Rumba! Venga ba, beste ba! Bota! Zer dugu? Nik ez dakit zer da nau. Nik ez dakit zer da nau. Oi, makina moderno eta bat izango, jarri gartu nun betxen, eh? Please, ah, e-book bat izango, ah. E-book bat da. Ez ez asko irakurtzen zu, astu betiko. Ni papera. Zizia, como un poco antigua, eh? Papera. Hola, papelian, claro, claro. Claro. Oso, do, ba, e-book azaletan, no? Hemen astutik. E-book, e-book. E-book! Ibuka zein entzako da? Juani Gomez entzako? Juani Gomez, ibuka zuretzako! Apar, nani! Akti, bista. Ez egin, egatu nahiz, kamien goldeu. Venga, kamien goldeu. Akti. Bota. Bista. Goatu. Akti eta bista. Goatu, eta hola... Ni nahiz, txoncho eskez gauz, zerto? Ni nahiz akti eta behala bista, baina hori liatu geha bi aldiz jaka igual du, eh? Akti eta bista, zer ez du? Goatu zatez, idazmaian jartzeko aulki ederra da, kaula. Hola, espaziuntzi bateako moukua, sekulako moukua. Gamerreko zila ondio jetako bat, ondo! Ba, ontsinko dio zazketa horrena. Bai. Bota! Aina ondia zan ez dute, karri, eh? Aina ondia zan ez dute, karri. Bota, bildurripe! Ba, eh? Bota! Buruan dakatena? Hoxe, ba. Lehen hotik ez zinu nukiko hor? Ez, ez. Eta beste dakat. Bota. Araiz Mendizabal. Oso ondo, Araiz. Nola ez da hon hemen, hemen iskine jarriko dugu, eh? Oso ondo. Oso ondo. Eta orain? Ze. Bu, izu barri ja. Ordenagailu portatik da impresorakin, eh? Izu barrizko lana eharrak egiteko. Zer iruditza zaizu? Eharra. Bota ba, iru dia ez bate, iru. Iru inprema gailu? Iru! Txio! Gora San Juan! Gora San Juan, eman eura! Gora San Juan, ostia! Oi! Jazta, iru! Iru, bai, hoxe! Iru! Ba. Izena Eusebio. Eusebio entzat bat. Hau, oianna, imaz entzat bestea. Eta Kontxi Aldanondota, zat, irugarrena. Kontxi Aldanondo, Eusebio eta Oiana Imaz. Iru, ordenagailu eta impresora. Polita, ezkerrik asko. Bueno, zer dillo, zer falta zaigu? Zer falta zaigu. Hau, beste impresora izango hori. Zartaiak, paelak. Paelak inditu guleno. Ah, paelak inditu. Darundo. Bai, paela tokatu zeiztio, trampaik ez deule, ten Laura entzat, eh? Bai. Trampaik ez da. Hau da, impresora argazkik eta margatzeko kustan impresora. Ah! Bota, baino behinuan aldaten godeo. Berriz aldaten godeo? Bai, izan gogo da, kar. Ez, jarri, jarri, aldatu ez. Aldatu sistema, jarri hor, jarri hor. Ke zeboia dutxar, txika. Hola! Txalala! Kampoko aki. Riki, riki. Osa ondo! Txalala! Bat, hori, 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 hori! Zei! Hori, eskotakatzena, hoxe. Hauxe. Ba, zei, hamen besta dalta, jara. Impresora argazkia gatatzeko, Antxon entzat! Oso ondo, Antxon? Hop, Antxon! Antxon, abizena jarri, eh? Gen no se te identifika, esatzena, eh? Kontu ibili! Bueno, jarri gu baldeu! Bai! Zer deu gehiago? Ante UB jartzeuna zer da? Ah, telebista izango da. Google gero ikusteko. Gopos, gopos, eh? Dios! Telebista bat, zozketatuko deu. Ze, bat. Bota, bota! Babita iru! Bai, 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 gora, gora San Juan, gora! Gora esan berda. Ah, bera. Zuetza erranikoa, eh? Tan esan berda duzu, ni aki gora San Juan! Ni aki naiz, Euskal Herriko aki, eh? Zunaiz, bota. Gora San Juan! Gente, bota, telebista bota, eh? Ez tala bromak guaz, bota. Gora San Ferri! Aupa! Ai, bota berriz, hartu benik eta! Aupa, xeri dantzat! Hemen! Potxiko, takatea edo, oh, basturra. A ber, Edurne! Ibarzabal! Osa ondo Edurne, zuretzako izugarrizko telebista! Berreta iru pulgadak da, eh? 108 cm. Oso ondo, hemen jarrita, txek! Zorionak! Oso ondo! Palak! Aztu zaigu lotea! Bai! Pala, jolazteko, eh? Bai! Egon konfinamenduan egon gehaneko kilotxa hauek botatzeko primerako, eh? Produktoa! Bin pala eharra, hola barrene! Palanak, bota! Ni plakatu inaiz, eh? Boz, ba. Nik ikusten un konfinamentun zertan aizian bestiak, eta esan hori ez, ni hortik genez, fungo.
Ba, pala, Baitari gertatu ba, bota. Bat! Bota. Pala, bota, eh? Bota, sorpresa, narramatu jatuta. Aupa, barrene. Bota. Artuet! Nik bai! Bale, zenbat birdia. Hau, ez du bale jo, bale. Zina. Egon. Fuera. Trapelik gabe dao, eh? Artuet. Za. Artuet. Artu bat, hor. Bat! Lau, eh? Bai, baina zu, artu, eh? Zizela. Bi! Iru! Ipur dinan batak, azu, ez dizut, ez da nahi, baina ez dizut. Egin, talau! Bos dia. Ah. Ena, azpitik hartuko, eh? Bista, azpitik, moitu deu, eh? Dexente, izterri batzeta no, eh? Nire bai. Bota. Bost! Ba! Hausa. Mila Garaiar. Pala sorta. Araitz Mendizabal. Beste bat. Mari Carmen bere zertua. Beste bat. Manoli Aramburu. Beste bat. Eta Guillermo Roa. Bueno, hone eiposta kristona du, luzia. 000. Zeu gehiago esan. 000. Oiek, hemen sartuta pontsa barruan, eh? Gehiago. Oso ondo, azkenak. Bai. Hoi fantazio, no? Bi bizikleta fantazizkio. Bale. Bulta bat emango nuke. Zu las pila guztillo horrei, eh? Eh? Guztillo hartu jozu la horrei, eh? Bai. Nin, largo batzuz. Bat. Apunta. Bueno, bat. Abi. Ocho. Txai baino, amen, trampa deu. Zer. Bat belta bestia. Hola, brillantia. Erra. Zingo deu. Zuek ez dituz ikusten, ez da? Hoi, beltza. Hau, beltza. Bizikleta beltza, Antonio ontza. Berbeltza. Berbeltza, Antonio ontza. Zorionak. Eta laranja, Juan Rodríguez ontza. Laranja. Juan Rodríguez. Iarrak. Hola, xe. Zorionak. Ta bueno, bizta, bukatu berko deu zazketa. Indeu, banatzen duguzaria, jendea pospozik ingoa, udaletxetik behiekin jarriko ja kontaktuan, edo turismo bulegotik, eta neska, agur esateko hortik alta bertaz du. Txoin, hartu! Bai, tatu nola! Zit! Tatxan! Ba, mil esker? Eskerrek asko zurire bai. Eskerrek asko erraniko udalai, dendariei, dendatxikik. Artistau, kulturu munduko jendeari, udaltzainei, osakiletako jendeari, danei, mundu guztiak. Ezkerrek asko eta batzez ere eroslei, herritarrei, oso urrutia jungabe eta plataforma hondita jungabe nik uste Hernanin erke gaudela. Gainera, Hernanin danetik erostea dago. Nahi dezun guztia. Ta salde, bai. Nahi dezun guztia. Formaziak ere pila bat daude. Baita ere, denetik. De todo. Bai. Paelak, bizikletak, ordenagailuak, erropa izugarri politia, tabernak ez deixete, sardotegia, lepo. Baita ere, ez du gehiago behar. Kaipirina bat. Launtza. Bozen, kaipirin bat. Bozen da. Gauzat, aztu zaigu bizta? Bai, aztu zaigu esatia nun jaso behar dituzuten zuen oparik. Zuekin kontaktua jarriko diat, merkataritza eta turismo bulegotik. Eta zuekin kontaktua jartzen direnean? Zer? Ba, antxe jaso behar dituzue. Puntzaitezte eta hango jendeak earki eta guztia eman guztizue irrifar batekin opari mordo guzti haue. Eta zorionak denei? Zorionak! Eta eskerrik asko, eta bueno, gaur irailaren hirua danez, ba, gora San Juan! Ba, gora San Juan!